2000 hogeita foru komunitateri objektu baliotsuak eman dizkioten irurogeit emezortzi persona aintzatetxi ditu Nafarroko gobernuak. Nafarroko gobernuak milioi mila eurotan lizitatu du landaben eta arazuri horkoien industrialdeen artean trenbide saiesbide bat eraikitzeko proiektua. Nafarroak bin logeita fiturren bestelako turismoaren inguruan hausnark egiteko gonbidapena luzatuko du, bidaiatzeko modu jasangarria, irizgarria eta inklusiboa. Gazteria asariak arautzen dituen foru dekretu aldatzeko prozeso hasi da. Osasun departamentuak berrogeita zortzi bilgailu eskuratu ditu landa inguruneko larrialdietan arreta emateko. Abendua oso hilabet beroa eta idorra izan da etxe bizitzak birgaitzeko ordenantza berriak iruña lau jarduk eremutan ere mutan banatu eta alde zarra milagrosa lehentasunezko ere mugisa ezartzen ditu. Hiru urteko zigorra ezarri diote 2000 masiko, San Ferminetan talde bortxaketaren biktimaren berri eman zuen kazetariari. Nafarroko sagardotegi gehienak ateak irekiko dituzte datorren ortziralean lekarozko larraldeak jabe aldaketa dela eta martxera arte itxengo dute jarduteko. Y hoy abrimos este salón, el Salón del Trono del Palacio de Navarra, la estancia más importante del Palacio de Navarra, Bi mila hogeita foru komunitateari objektu baliotsuak eman dizkioten irurogeita emezortzi persona haintzatetzi ditu Nafarroko gobernuak. Nafarroko gobernuak milioizazpireun mila eurotan lizitatu du landaben eta arazuri horkoien industrialden artean trenbide saiesbide bat eraikitzeko proiektuan. Nafarroak 2008ko fiturren bertzelako turismoaren inguruan hausnarketa egiteko gonbidapena luzatu du, bidaiatzeko modu jasangarria, irisgarria eta inklusiboa. Gazteria sariak arautzen dituen foru dekretu aldatzeko prozesua hasi da. Berritasunen artean herritarrek hautagai zerrendak aurkezteko aukera ahal bidetuko du testu berriak osasun departamentuak berrogeita zortzi ibiligailu eskuratu ditu landa inguruneko larrealdietan harreta emateko. Abendua oso hilabete beroa eta idorra izan da urtegietan beltegiratutakoa ura euneko geita amaseikoa da. Etxe bizitzak birgaitzeko ordenantza berriak iruña lau arduketa eremutan banatu eta aldezarra zabalgunea eta milagrosa lehentasunezko ere gisa ezartzen ditu. Iru urteko zigorra ezarri diote 2006ko talde bortxaketaren biktimaren berri eman zuen kazetariari. Nafarroko zagardoteiak denboraldieria zera emango diote hortziralean lesakako lindurren borda zagardoteian. <laughs> Nafarroko gobernuak herrila eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez, milioi zazpireun mila euroren truke elizitatu du landaben eta arazuri orkoien, industrialden artean trenbide saiesbide bat eraikitzeko proiektuaren idazketa. Ala salgaien trenbide garraioa sustatzea, errepideko garraioa, baino asko ziraunkorragoa baita eta industria sektorearen transizio ekologikoa bizkortzea da helburua. Gogoratu behar da etorkizunean trenbideko begista desagertuko denez, foru gobernuak landabengo eta orkoien arazuriko poligonoetarako salgaien garraiorako bide lokal bat mantendu nahi duela. Eskairak aurkezteko epea otxalaren amaseian amaituko da, eta gaur egungo aurrikuspenen arabera amairu hilabeteko epea dago lan oiek egiteko ondoren, obrak lizitatu eta gauzatuko dira, eta berrogei milioi euro baino gehiagoko inbertsioa beharko da. Eraikuntza proiektu idazteko lizitazioa pasaden abendoren hogeita bederatzean Raquel Sánchez Garraio mugikortasun Kortasun eta Iria Agendako Ministroak, Ziriza Lurraldeko Eusieko Konseilariak eta Maria Luisa Dominguez, Adif eta Adif Preko Presidentea sinatutako protokoloaren ondoren iritsi zen. Alakoa izango da trenbide saiez Trazadura berriak lau kilometroko luzera izango du eta landa benetara zuri orkoien industrialden artean kokatuko da hau da. Volkswagenen egungo instalazioak inguratuko ditu eta horri esker gaur egun bere planta zeharkatzen duen bideak kenduko da. Aurten Nafarroak fiturren elmugaia sangarri eta erreferentziazko gisa duen posizionamentu indartuko du eta azokako publikori gonbidapena egingo dio. Zer da zuretzako bestelako turismoa? Galderaren inguruan hausnardezan. Gai hori izango da herrialdeak azokan zehar estandean garatuko dituen jardueren ardatza eta turismo jasangarri, irisgarri eta inklusiborako garrantzitsua diren hainbat osagairi buruzko mai inguruak izango dira. Irujo garapen ekonomiko eta enpresarieleko konsellariak eta maiten ezkutari turismo eta merkataritza zuzentari nagusiak nabarmendu nahi izan dute aurten foru komunitateak esperientzia turistiko ezberdinak izango dituztela ardatz zeinetan enpresa eta entitaten nafarrek balio hauek barne hartzen dituzten. Era berean adirazitute agenda partai detzai arduerekin osatuko dela. Fitur bizitatzen duen publikoak eta azoka sare sozialetatik jarraitzen duenak bere ikuspuntu azaldu alizan dezan zer da bestelako turismoa zuretzat gaiari buruz. Bertsalde ziurtatu dute aurten Nafarroaren eguna urtarrilaren urtarrilak 18an asteazkena arratsaldez ospatuko dela eta txibite Nafarroko lendakariaren ala nola gizarteko beste hainbat persona ospetsuren eta Nafarroko sektore turistikoren etorrerarekin kontatuko dela. Estanda, bosteun metro karratukoak alitatzezko material natural berrera bilgarriekin formatu handiko pantaiekin impactu goreneko irudiekin eta publiko ororentzako irisgarritasun maksimoarekin diseinatu da. Ere hau ezagarri teknologiko berritzalei jasangarri eta irisgarriekin ornitzia lortzeko. Erabili diren diseinua irudiak eta euskarri bisualen arira, oian koroatua simulatzeko sorrera berritzale eta jasangarri bat irudikatuko du. Eta oian hau estandaren hormetan nabarmendu eginda, enborren artean espazio naturalekin tartekatutako egur naturalaren erabilera ginez. Hortzegunean urtarriak emeretzia ordu batetan modu jasangarrian grabatutako laotra uela serie dokumentala aurkeztuko da, zeinek proposatzen duen, karbono azterna minimo esortuz Nafarro osoa zeharkatzeko erronka. Dokumental honek sei kapituluren eskutik frogatzen du bestelako turismo aukera erreala dela, ingurumena, tokiko itura eta ekonomi zirkularrekiko adeitzuagoak izanik bidaiatu dezakegula. Bidaiaren plazerrak baztertu gabe eta horrez gain, bizitatzen dituztenen haiengan aztarna positiboa bat utziko duen denbora, persona eta ingurune liluragarriak topatuz. Nafarroak proposatzen duen turismorekin utzi nahi luken aztarna bakarra. Zehazki, Nafarroko ostatu e, turistiko arautuek milioi zerunda laro mila bidaiari erregistratu zituzten azaror arte. 2008 bateko datuak eguneko berrogeita malau, baino gehiago dira, eta 2008 emeretziko hau da pandemia aurretik e, izan den urtean, 2008 emeretziko konparatuz eguneko hogeita bi gehiago baitere ditu ziren. Ostatu gauei dagokienez ere urte osoan azar arte euneko hogeita malau gainditu dira un bi mila hogeita datuak eta esan dudan bezala iru milioi terdiko e, bizitariak pasatu egin ditu. Nafarroko gobernuak hastiazkeneako bilkuran Nafarroko gazteria sarien erregulazio reformatzeko aurretiazko izapedea onartu du testu berriak laguntzak emateko irizpide orokorrak zehazten ditu eta ezartzen du foru agindu batek urtero zehaztuko dituela aintzatetxitako kategoriak eta saritutako personak zein erakundeak aukeratzeko prozedura. Zehazke esekutiba foru dekretu berriaren proiektuak aintzat hartzen du, Nafarroko konseiloaren irizpina eskatzeko, testua legearen araberako ote den eta hori legezko eskakizuna da xedapen oiek onartzeko. Idazketa berriak gizarte realitate berrietara eta gazten eta esparru horretan lan egiten duten erakunden dinamikara hobeto egokitu nahi du. Aurreko testuak mila bederatzireun talarro geiten mezzortziak ia hogeita bost urte bai ditu. Bidalitako foru dekretoaren zirriborroak gazteria sariak ematea arautzen du eta foru agindu baten bidez, zehaztuko du zein izango den gazteriaren arloan eskumena duen saleko titularra. Agindu horretan, zehaztuko dira laber kategoriak aurkezteko epea eta diru laguntze emateko prozedura zehatza. Orain arte sari hoiek hiru kategoria jasotzen zituzten gazteak gizarte parta idetza eta erakundean. <laughs> Osasun Departamentoak osasun bidearen bitartez milioi berreunta larogeita mezortzi mila seireunta berrogeita malau euro bezabarne bideratuko ditu datotzen bos urtetarako kontratuarekin. Berrogeita zortzi ibilgailu errentan hartzeko, ibilgailuak nafarroko etengabeko arreta gunetan banatuko dira eta bertze zortzi reservan geratuko dira gertatzen diren gora berak estaltzeko. Ibilgailu hoiek batez ere lehen mailako arretako profesionalen mugikortasunerako erabiltzen dira, hainbat behar izani erantzuteko batez ere, trafiko istripuei, lan istripuei, bihotz biriketako geldialdiei, erasoei, eta en tamabi sos nafarroa zerbitzuaren bidez eskatzen diren beste batzuei. Kasu hoietan osasun langileak egon behar dira eta oinarrizko zentrotik gertakariaren lekura joan behar duten. Oiek rentin kontratu baten bidez hornitzen dira eta dagokion lizitazio prozeduraren ondoren, unzain enpresa izan da kontratu horren esleipeduna, esele ibilgailuak urtarriaren batean entregatu ziren. <totipen> Joan abendua oso beroa eta idorra izan da eta urtegietan bildutako ura euneko hogeita marretik euneko hogeita amaseira igaro da pasa denilean. Landa garapeneko eta ingurumeneko departamentuak hilero egiten duen eguraliaren iruzkinean jasotzen denez. Temperaturari dagokionez, estazio guztiek bi eta iru grado bitarteko batez besteko abaino balio handiagoak izan zituzten. Batez bestekora gehien urbilduzen zen lerin izan zen, bat kakotx gradu gehiago eta gehien urrunduzena erro izan zen, iru kakotx zazpi gradu. Temperaturak altoak izan ziren batez ere, hilaren bigarren erdian eta urtaroarekin hobeto egokitzen ziren lehen erdian. Precipitazio dagokionez ipar mende baldean eta pirinetako mende baldeko estazietan abenduko batez besteko barion neuneko berrogeita marra ere etzen jaso. Beraz, oso idorra dela esan daiteke, alere, precipitazioak batez bestekoren gainetik kokatu ziren, nafarroko hegoaldean, Gainerako foru erkidegoan, eguraldia idorra izan zen. Azkenik aipatu ere aize boladak masimak gorramendin eunta kilometro ordukoak izan ziren hilaren emezortzian eta emerezian eta eunta bi kilometro ordukoak hilaren hogeita bortzan eta aralarren euneko lau kilometro ordukoa hilaren emerezian. Iruneko udalak idatzitako etxe bizitza birgaitzeko ordenantza berriaren aurre proiektuak lehen bizikoz Hiri osoa barne hartzen du bere baitan eta lau arduketa eta ere mutan banatzen du. Ala, alde zarrak, zabalguneak eta milagrosak, konsiderazio berexia izanen dute iriko gainuntzeko hau alderatuta. Dituzten ere kuntze ezagarri direla eta. Ordenantza berriak birgaitzeari, idiz eta energia eragin lotutako udal laguntza arautuko ditu eta jaben erkidegoi lehen tasuna emanen die banakako jaben aurrean oraindik onespen fasean dagoen agiria tokiko gobernu batzarrak berretsi behar du eta ondoren jendaurian paratu behar da ma bostegunez eta implikatutako sektoren ekarpena jasotzeko. Idazketa berrian sartzea baloratutakoan berriz ere gobernu batzarrak onetsi beharko du ordenantza proiektu gisa ondoren osoko bilkurara pasatzeko. Siedea da ordenantza berria urteko lehen iruilekoan amaitu baino lehen pres egotia birgaitzaren arloko errealitatik berriari aurre egiteko. Araudi berria hiri guztira edatzeaz gain milagrosako etxe bizitzen dako irizpide berriak ezartzen ditu zeinak estatus beresia izanen baitu aurrerantzean. Hala alde zarrari eta biza balgunei parekatuko zaie eta laguntza osagarri bat ezarriko da errenta basuen dako. Oroar laguntzak berrogeita amar urtetik gorako etxe bizitzei bideratuta daude, jarduk eta oro korrak egiteko. Eta iruro geita amar urtetik gorakoei iris lanak egiteko. <tik> Cartagena Murtziako zigorrarloko bizenbakiko epaitegiko titularrak hiru urteko espetxe zigorra eta iru mila euroko isuna ezarri dizke egunkari digital bateko zuzendariari. Bi mila masiko San Ferminetan talde bortxaketaren biktemaren datuak zabaltzeagatik. Murtziako justizia ausitegin nausiko iturriegi jakitxera eman dutenez. Gainera, amabos mila euroko kalte ordaina eman barko dio kaltetuari. Epaiak frogatutzat jotzen du 2008ko maiatzan akusatuak izen bat erabiliz bere web gunean sinisten izeneko argitarpen bat zabalduzuela non biktimaren pribatu eta sunari eragiten zioten datu erreserbatua jasotzen ziren ala nola, izena abizenak elbidea nortasun nazionala, unibertsitate ikasketak egin zituen zentroa eta bi argazki. Une horretarako, Nafarroko provintzia ausitegiak auto bat eman zuen salatzailearen nortasunari buruzko informazioa edo zuzenean edo zeharka identifikatzen lagun dezaketen datuak zabaltzea edo argitaratzea debekatzeko. Ebazpenean zehazten dutenez berexiki iraingarria eta ira, da biktima sexua askatasuna urratzen ari zen une batean ikusi bait Aipatutako webgunearen bidez hainbat pertsona datuetara sartzeren ondorioz Salatzaileak mezu anonimo ugari jaso zituen internet bidez, irainak mehatxoak argazki muntaketak eta horrek eragina izan zuenaren aldartean eta egoera psikologikoan. Epaian jasotzen denez zigorra bete bitartean akusatuak lanbidean edo ogibidean jarduteko desgaikuntza berexia izanen du. Epaia ez da irmoa eta bere aurka apelazio errekuso aurkez dezake akusatuak Murtiako probintzia uzitegian. Azken bi urtetan bezala aurten ere ez da txotx denboraldiaren oiko irekiera ospakizunik eginan eginen, baina Nafarroko sagardoteki geienek urtarrilaren amairuan hortzirelean irekiko dituzte ateak. Zonaldean alas eginen du lezakako litin jurren borda sagardotegiak. 2008an ustez arrunta izan entzen txos denboraldi irekiera ekitalia hilbeltzean lekaruzko larraldean egin zuten. Jakoba rekondoren eskutik baina denboraldi erdian itxil egin behar izan zituzten sagardotegiak pandemiaren eraginan.